Andereño, Lara kopiatzen ari da. Ze? Ez, hori gezurra da, Andereño. Kontu ze? Jonathan, utziko didazu kotxea? Ez. Andereño, Jonathan jolasten ari da. Jonathan, ekarri kotxea ona. Mikel, garbitu arbelea.
Nori izan da? Gu esan dereño, Sandra izan da. Sandro! Ni ez naiz izan da, Daniel izan da. Kaseko guztiok beratuko zarete zigortuta. Dereño, komunera joa gaitezke. Beno, baina korrika. Zer gertatu da? Nori izan da? Ez dakigu zuzendari jauna. Venga, denok kalera. Eta kizuela nori izan den, zigortuta geratuko zarete. Zigortuta geratuko zarete.